Hauteslekua goizeko 9etan zabalduko da. 16 urtetik gorakoek izango dute botoa emateko aukera, 2000 bat lagunek, eta hauxe da egingo dieten galdera. Nahi duzu Euskal Herria independente bateko herritarra izan? Emaitzak ez du legezko baliorik, auzotarren arteko kontsultak isa deitu dute, baina antolatzaileen esanetan demokrazia ariketa bat da eta horrek du garrantzia. Etxarri Arana herria anitza da, ez iritzi asko daude, eta iritzi guzti horiek nahi ditugu bildu herri galdeketa honetan. Kataluniako eredu hartu dute, eta Arenys de Munteko kontsultan jardun zuen Josep Manel Ximenesek behatzaile lana beteko du. 8 kidek osatuko dute behatzaile taldea, Mario Zubillaga EHUko soziologoa edota Tatiana Eztanoka, eurodiputatu letoniarra tartean. Etxarri Aranatz izango da gurean independentziari buruzko galdeketa bat egiten lehena. Biharkoa parte hartze handikoa izatea nahi dute eta bide horretan egun osoko jai herrikoia prestatu dute. Balio simbolikoa dauka. Emaitza ematen dugunean uste dugu gure lana bukatu dela. Hortik aurrera gure esperientzia edozeinen esku jarriko dugu, baina beste pausorik oraingoz ez dugu aurre ikusi. Emaitza gaueko 9:30etik aurrera jasoko dugu.